EH Bildun komunitate bat gara, familia handi bat, helburu zehatz batekin, pertsonen bizitza hobetzea. Egunero egunero horretara bideratzen dugu gure jarduna, baina komunitate hau handituz doa eta gehiago handitzen jarraitu behar du. Zure iritzia, nirea, denona da garrantzitsua, deno dugulako zer esana eta gure bizitzen inguruan erabaki nahi dugulako. Instituzioetan eta kaleetan gertatzen denaren inguruan hitz egin, eztabaidatu, iritzia eman eta erabaki nahi dugulako, horregatik ni bilkidea naiz eta zu ere izan zaitezke. Batu zaitez, bilkide egin.